Aupa, alabazan eta bertso saliok. Aurreko astekoa lige kontuekin akago geben. Eta ze pentsaiken bide berdinetik jarraiketan badugu gaurko asteko. Igarlia eta etorkizuna jakinguran arean adoiana. Kontu horrekin hobeto zaude, oraingo hontan isia, gezur pila bat esaten behintzat, agian zera abila, baina aspaldi hontan banabil. Mutil eder baten bila, Astri Andrea esan zaidazu, noiz aurkitukot mutila, noiz aurkitukot mutila. Mutil arrastoz omen da bilau, horren gazte, horren bero. Eta zertxo bait aurkitutzea, golpetik duzu espero. Bila zabiltza egunez eta bila zabiltza gauero, eta seguro topauko dozu, monja sartu eta gero, monja sartu eta gero. Urtietan egine baina potzan Leintz inguruko bertsosalien jai eder bat. Bertan hasi dugu gaurko saioa, eta bertan akaboko dugu. Leintz inguruko bertsosalien jaixe esan dut, baina oinatikoak eta be izaten zianan, Izan be, oinatin sortu zan Debagoixeneko beste eskola importantia. Hemen danak elkarrekin. Etzian antza oso ondo arreglaiten. Pelukerixa bateko bi sozio naik ez behintzat. Pelukerian guk ez daukagu, oraingoan nahiko sorte, biok batera hartu genuen, gauza honetan txeparte, barkatu baina utzi nahi zaitut, nik orain berriz aparte, olako mutil bat ikusita, denek alde eiten dute, olako mutil bat ikusita, denek alde eiten dute. Badakit pelukeri horretan, eiten dudala itxusi, ta jende pila ne aurpegia ez duela nahi ikusi, baina gura izak eskuetan ni pelukerian nagusi, pelukera sartu baino lehenzuk pelukeria ikasi, pelukera sartu baino lehenzuk pelukeria ikasi. Lander mutila eta Iker neska. Ikerrek etxera deitu dio bere lagun Landerri, asteburu honetan ea bere etxera joan daitekeen eskolako lanak elkarrekin egitera. Bina bertso Lander hasita. Nei esan didan proportzioai baietza eman diot urzun. Nere etxean sortziretako ni itxaroten annauzu, baina zur beste galdera honi oinzuk erantzun zaidazu, etxeko lanak bakarrikan ez
beste zerbait nahiko duzu. Nere naia da etxeko lanak eiten lagundu elkarri, eta maisuak emandakoa txintxo-txintxozuk ekarri. Gu biok junto ez gera egon urte honexetan sarri, etorri zaitez esplikatzera aurten bait nabil nilarri. Zure amodioa deklaratzeko telefonoko bidea, aspalditik gustatu zabiltza, hori da nere ustea. Ea neskatxa hitz egin zazu, ez bazarako bardea, telefonotik eman zaidazu, etxeko zuzen bidea. Telefonotik eman zaidazu, etxeko zuzen bidea. Saioarentzat musika gogorra entzuten zaudela, amona etorri eta kasianoa jarri du. Nere amona etorri gata, barrutikan nau astora. Musika horrek bere ustetan edonorreiten du zora, baina ama ona gauza txiki bat nahi nizuke gaur gogora. Aspaldi baten joan zen jada kasiano horren moda. Aspaldi baten joan zen jada kasiano horren moda. Gau osoa ikasten pasa ondoren, joan zara eskolara eta azterketarik ez. Irakaslea gaixo gelditu omen da. Irakaslea ez datorrela, abisua dugu jaso, albiste horrek neri egin dit, bai egia esan eraso, ikasitako dena alperrik izan ote da akaso, bihotza kaxa baten barruan arnaz gabe daukat preso. Basan ambientia kiroldegi hortan. Jendia posizo maiten da. Kontrara tristuriak be erainleke bertzua. Fandako lagunai agur edo gero arte esan biharrak. Egun sentiak ez du argitu, eguzkiaren indarrak. Argi beharko luken eguna, ilundu du zoritxarrak. Anboto nola utzi gaituzu, bapatean lagun zarrak. Gure bihotzen negarrak, eta zure irrifarrak. Eta zure irrifarrak ziurtatzen du ez dituela
itzaliko bere garrak, atxabaltako zeru gainean, piztua duzun izarrak, piztua duzun izarrak. Sartu biharrekoa zan. Baina gatozen berriz humorera. Esan dugu apotzan akabo bihar dugula gaur. Apotzarako preparaiten ibiliko zian hemen, lehintzeko bertso eskolakua. ATV-koak aiau zianian. Ez dute grabatuko mutu egoteko, ez botatzeko. Hona ekarri gaituzte zerbait kantatzeko. Kamara ona dezute denok hartzeko, baina gu horregatik ez gea baztertuko. Agindua eman arte ez gera isilduko. Agindua eman arte ez gera isilduko. Kriston trastoa eta grabatuaz gutxi. Denei erakutsi. Gu grabatzeko dauka nahiko pazientzi. Eguzki handia ere bertan dute utzi. Ura lanean eta begiratzen dutxi. Denok hartzen bagaitu ez du eingo gutxi. Denok hartzen bagaitu ez du eingo gutxi. Danak hartu bai, irudizetan bintzat, bertzotan gehitxuo kostauzan. Baina egiz esan da halako presinuakin. Zagatia gaitezen geure aldetik, bertzotan edo koplatan. Zer kristotako etorri zerate, isilik egotekotan. Punta honetatik hangabiltza, zueri eske eta eske, isildu gabe gondo nintzake, zuen sasoia banuke. Hainbeste izar onduan daudez, bai morena eta rubia. Nahi baldin baizute gaur kantatu, garbi dezute bidia. Agure hauek esadabiltza, une honetan aldrebez. Zui kantatzeko esketa eske, ta gero txanda utzi ez. Lehen izar batzuk aipatu asmoz, horre aritu zerate, izar horiek oraindik behintzat argi gutxi da dukate. 11 aldiz esan dezute, hemen isilik gaudela, esan da igartzen apotzarako, gordetzen ari garela. Apotzarako gordetzen behitu, ba hemen apotza. Horai, lau hitzak emango dizkitzut. Bersolari bikaina dadukagu aitor, ederki abesten du ta gainera bizkor, berai entzun diogu guk mila bertso jator, berak lortu duena lortu nahian nator. Larai, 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 lortu nahian nator. Nola konpontzen zera handeren joakin. Hortaz egi guztia nahi badezu jakin, ez da bai da ugari daukat
aprobatzeko edera martxa. Bueno, Patxi, nik uste dut gaur gabien hemen dauen girua ikaragarri izan. Bai, urtero bezalakoa eta bertako girua, hemen sortzen dana eta jentia ikustetak egona, bai. Jente gazte asko, Patxi, azken urtietan hor zabitze lehenitz bertso eskola horretan jotake lanien eta alakuetan bie bada inoiz baina goizago igertzen da lan horren frutua, ez? Bai, gaztie berak erakartzen du, berak, eta orduan horiek ikusteko irrikatzen egoten die eta horregatik jente gaztie du, bai. Eta bueno, ikusten da nahiko lasaitasunez hartu dugula, eta euren buruin konfiantza hartzen hasitxedaz, batzuk ondia urduritxo, baina beste batzuk nahiko konfiantza, improvisatu, gaurko bertsolari modernuen trukuok azaldu die eta horrela kantatu batzuk, eta bai. Osea, goi mailara iristeko moduko da zor batzuk. Bai. Gaurko bertsofari hau bestela alde batetik planteatu da baita Andres Gabilondoren omenaldi moruen, ezta? Ze esan leketzuzuke Andres Gabilondori buruz? Nik Andres Gabilondo zautzen dut urte askotan, eta isilik lanain jauen gizon bat, isilik. Izena guri egazaldu, baina lana horrena. Aprobetxo duguk, horren hainbat eta hainbat bertso. Esan Andres Larri Gabitz eta Bixerko bertzu bietu motiko irakusteko eta gertu urrengo honien bertzu egin ja. Hortan izan da errez eta egoki gena bertzu egiten. Bueno, Andres, lehenik eta hain behar komentatu gaur hemen dagoen girua, ez da lagunero ikusten, Ez, guk urte asko dugu, mabiaren urtia da, urtengoa ikusten daula, baina auzo baten eutxi biharreko gauza bat da. Behar bada pixka eta aurreko urtietan baina urduriago, omenaldia dela eta, ala? Normala da, urduria. Nik uste dut, gaina omena mezi ez dutela dela, baina izen bat eustiak omeni da, eta gero amendik aurrea txandak jongo dira. Urtiek etorrixez, beste batzu ere jauko jate. Hemen gaur jente oso gaztia, belaunaldi berriak ikusten nahi geha eta sekulako mailakin gainera, ezta? Bai. Bueno, hau da, erindan gauza bat, goikoleak eukidau zehundi bat, eta lehenengoa Xanti Alzizan, berakun biherri izen bat, baina... Xanti Iparragirre, lehentzaldeko bertzo girua auspotu benetako beste bat. Eskoitzatik aldein ja, ari be kantabotzain egun hartan apotzan. Arek gintuen gu azieta, arek gintuen gu ezi, ta horregatik esker handi bat, eman nahi diot lehenbizi. Biziote dun galdetua du, hemendik joan zen igesi. Xanti bizi da, baina ez pentsa, ez da oso ondo bizi. Bizitza latza tokauta ere, arantza joan beharra, gaua pasata, eguna pasa, ikusi gabe biharra, etxipenetik behintzat ezin da, ala atara indarra, lehen ere ala zedukan eta orain behan du iparra. Baina aldarte honian akabo behar dugu. Ene moteiak gona, fraka, neska eta mutil kontuak. Bueno, azteko Nikola Segurolak berbi emunda, silikona. Aspaldin eska asko dabiltza, silikonaren atzetik, naiz eta gero kantzer gaiztoa, dakarren berak barrutik, nik hori ez dut asko ez atsegin,
jazu lehenengoa. Zuretzako hitzak, hoxe esaten du frakak. Esaera bat ezautuko du, Castellanos dakienak, frakak jantzita daduzkan arek, emate itxula ordenak, apotzan ere alde hortatik, aldaketar nabarmenak, aspaldi neskak dira potzan, frakak jantzi dituztenak, frakak jantzi dituztenak. Zuretzako hitza, gonak. Nagun tokitik eman nahi ditut, konseju pare bat onak, eta serio hitz egin nahi dut alde bat utzita bromak. Emakumeoi esango izuet, nolakuak jantzigonak, gazte diranak minifalda eta goma luziak agonak. Gazte diranak minifalda eta goma luziak agonak. Eta zuentzako lana hauxe izango dutute. Aurkeztu behar dituzute bertsolarien artean, utirik ederrenak eta zatarrenak. Hauetako bat aukeratzea, omen dago gure kargu, ala eta guztiz bat aukeratzen, oso lan zaila daukagu. Ongi begiratu eta gero, esan behar dut betiko, Neretzat proposoena da, atxabatar txikito. Jonen aldean oso ederra da Aitor bere arraia, zerua bezen begi urdinak, bizarduna eta garaia. Pixka pentsatzen jarri eskero, zerbait datorkit burura, 20 urte gutxiagorekin, plaza olakin gustora. Nik aukeratu behar banu bat, neretzako segurola. Frailea utzi bakean eta etzazula apuratu, bestela erraz eroriko da, tentazioan seguru. Txantxikutarren alderdi hori oso atzegin dudanez, gaurko nere San Miguelekin gustora eingo detamen. Zuk esandako hitz guzti horiek leire ez dira nahikoak, hiru San Miguel darda
zitaren bat eskatu, neri nahi izan ezkero, zazpi beratzi, hiru beratzi, eta azkenik bazero. No, eharrak aberia. Hala izan zan, urrengo astian geixau.